Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bidesarei dagokionez 8an Ugalde bi eta parean 3 erreiak itxiko dituzte bi noranzkoetan, igandean iak 8 gaueko 9 goizeko 6 arte eta B657 errepidean Leioan La Abantzadako errepidea erabat itxiko dute bi noranzkoetan uztailaren 7tik 12 gaueko 10 goizeko 6 arte. Gainera B20 errepidean Ibarsusin ezkerreko erreiak itxita jarraituko dute bi noranzkoetan abuztuaren 23 arte. Informazio gehiago sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Kolore gorria nagusitu da Ipar Euskal Herriko mapan Frantziako Asamblearako hauteskundeetako bigarren itzuliaren ondotik. Fronte Popular berriko hautagaiak nagusitu dira 3 hautesbarrutietan eta horiek ordezkatuko dute Euskal Herritarren ahotsa Parisen. Peio Dufau EH Baiko kidea gaiendu da 6. hautesbarrutian eta Colette Capdeville eta Iñaki Etxanitz 5. eta 4. hautesbarrutietan. Momentu historiko bat dela adierazi du Dufauk, ezkerreko abertzaleek Parisen lortu duten lehen ordezkaria da. Senditzen dut momentu historiko bat dela, argiki. Senditzen dut hainbat jende emozionatua, ni baita ere. Eta senditzen dut ere aintzinean dudan lana, ondoko urteetan. Euskal Herriaren boza eramaiteko Parisera, eraikitzeko, gainera ez naiz bakarrik, 3 hautagaitzak pasatu dira, Frente Herritarrenak eta hori historikoa baino haratago da. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburu berriak atsekabea eta elkartasuna adierazi dio pasaden martxoan ertzaintzaren karga batean Donostian larri zauritu zen emakume realzaleari. Halaber, ertzaintzaren kontrol eta gardentasun batzordea martxoaren 5ean realearena kanpoaldean gertaturikoa ikertzen ari dela jakinarazi dio Amaia Zabarte biktimari uztailaren 1ean bidalitako gutunean. Horrez gain, behar duenerako prestutasuna eskaini dio eta gertaturikoa lehenbailen argitzeko itxaropena agertu du. Iruñean, Germán Rodríguezi omenaldia egin diote bere hilketaren 56. urteurrenean. Aurten Germán Rodríguez hil zutenetik 56 urte bete dira eta beti bezala uztailaren 8 omenaldia egiten diote hemen erail zuten lekuan, poliziak erail zuen eta oraindik egia eskatzen dute. Aurten Aldezarreko Gazte komunikatua irakurri dute eta arratsaldean 8:30 omenaldia eginen diote peinek. Kiroletan 1.000 lasterketako antolatzaileekin izan da Maika Telebista. Ni beti esan dut, olako lasterketa batera irtera iristea ja da sari bat. Horrekin ja kontentu handaiken mundu guztia, ikusita exigentzi maila daukaten entrenamenduak, zenbat ordu, danean, bai fisikoa, bai etxean, konziliazioak, zenbat arazo, zenbat gauza, ja irteran egotea da sari bat. Eta gero ja bain hor daudela, bakoitzek bere lasterketa egin dezala, disfrutatu dezala ahalik eta gehien, eta helmuga da, ez? Helmuga da hori beraiek duten zea hori, ez? Eta, egia esan, olako lasterketetan, erretiratu tasa altu izaten da, eta, karrera oso exigentea da. Baina, ni uste urtetik urtera hori ere mejoratzen ari dela, eta jendea ilusio hori bar du, ez? Helmuga eratzen horren ilusio hori, ez? Ongi etorri guztioi, Fronte Herritar berriaren garaipenaren ondoren Asamblea Nazionala ziurgabetasun giroan murgilduta geratuko da hemendik aurrera. Izan ere, Ezkerrak eta Macronen alderdiak eskuin muturra 3. posizio batera zokoratzea lortu badute ere, bloketako batez ere ez du eraginkortasunez gobernatzeko behar den gehiengoa lortu. Senditzen dut momentu historiko bat dela, argiki.
senditzen dut hainbat jende emozionatua, ni baita ere, eta senditzen dut ere aintzinan dudan lana, ondoko urteetan. Euskal Herriaren boza eramaiteko Parisera, eraikitzeko, gainera ez naiz bakarrik, hiru hautagaitzak pasatu dira, Frente Herritarrenak, eta hori historikoa baino haratago da. Quelle que soit l'étiquette de tous les partis de gauche, collé, distribué, tracté, fait du porte-à-porte sans cesse. On avait dit que ça se jouerait à quelques voix, et ça s'est joué à quelques voix, et c'est grâce à tout le monde ici que ça s'est gagné. Ipar Euskal Herrien bezala Frantzia osoan Fronte Popular berriak irabazi ditu hauteskunde legegileak, gehiengo osorik gabe joko politikoak zabalik jarraitzen du, lehen ministroak dimisioa eman ostean, Emmanuel Macroni dagokio orain lehen ministroa hautatzea. Frantziako telebistakateetako sondeoek iragarri zuten inork espero ez zuena, aurre ikuspen guztien gainetik, ezkerreko Fronte Popular berriak irabazi ditu, Frantziako hauteskunde legegileen bigarren itzulia. Horren ostean, batzuen poza eta besteen atsekabea islatu ziren politikarien jarraitzaileen aurpegietan, dena den, oraindik ez dago erabat argi ze zentzu hartuko duen Frantziako politikagintzak, izan ere, bloke batek ere ez du lortu gehiengo osoa. Fronte Popular berriak 182 eserleku lortu ditu, gehiengo presidenzialak 168 eta eskuin muturrak 143. Hala ere, Fronte Popular berrikoak prest daude gobernua hartzeko. Le président a le pouvoir. Le président a le devoir d'appeler le nouveau Front Populaire à gouverner. Le nouveau Front Populaire respectera le mandat que lui ont donné les votes pour ses candidats. La parole donnée sera tenue. Le nouveau Front Populaire appliquera son programme. Rien que son programme, mais tout son programme. Bien bitartean Gabriela lehen ministroak dimisio aurkeztu dio Macron presidenteari, baina ohartarazi du jardunean jarraituko duela betebeharrak eskatzen duen bitartean Joko Olimpikoen testuinguruan. La formation politique que j'ai représentée dans cette campagne, quand bien même elle a réalisé un score 3 fois supérieur à ce qui était prédit ces dernières semaines, ne dispose pas d'une majorité. Ainsi, fidèle à la tradition républicaine et conformément à mes principes, je remettrai demain matin ma démission au président de la République. Emmanuel Macroni dagokio orain lehen ministro aukeratzea, eta antza denez, luze joango da aukeraketa prozesua. Hego Euskal Herrian EH Bilduk 13 legez besteko proposamen erregistratu ditu Eusko Legebiltzarrean, besteak beste Osakidetzaren energia berriztagarrien eta indarkeria matxistaren inguruan aritu nahi du koalizio subiranistak irailetik aurrera. Indarkeria matxistan ere ipini dugu fokoa lehen ekimen hauetan. 2003tik hona indarkeria matxistak 70 emakume eta 6 seme alaba erail ditu, eta biktima horien senide eta lagunen erreparazio eskubideari heldu beharra dagoela uste dugu, eta horren inguruko diagnostiko bat egitea proposatzen dugu, erreparazio eskubidea gauzatzeko plan bat egiteko. Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak 736 milioi euroko inbertsio egingo dute erdibana Bilboko metroa modernizatzeko. 30 urte betetzear dagoen honetan eta 100 milioi bidaiariko langa gainditzear dela urrats berri bat eman eta etorkizuneko Bilboko metroa prestatzen hasteko unea dela adierazi dute bi erakundeek astelehen honetan. Metroak Mendeberriaren ateak zabaldu zizkion Bizkaiari eta Euskadiri orokorrean.
Gaur ezagutzen dugun inbertsioak etorkizuneko ateak irekitzen dizkio Bilboko metroari eta Euskadiri baita ere. Etorkizuneko Euskadik, etorkizuneko azpiegiturak beharrezkoak ditu, eta etorkizuneko mugikortasuna ere beharrezkoa du. Josef Mahmoudi, Loiuko aireportuan 14 egunez atxikita eduki duten gazte sahararra deklaratzera deitu du Espainiako poliziak. Estamos preocupados por su situación, pero bueno, estamos esperando los abogados y también pues ver todo su proceso porque todavía no ha acabado su proceso. Nerea Melgosak aurkeztu du gaur Araba busti zaitez esklerosi anizkoitza duten pertsonekiko sentsibilizazio eta elkartasun kanpainaren 27. edizioa. Gasteiz, esklerosi anizkoitzari buruzko ikerketaren aldeko busti zaitez ekimenarekin bat egingo du uztailaren 13an larunbatean. Estadio Fundazioko igerilekuan izango da ekitaldi nagusia, eguerdiko 12etan. Kanpainarekin bat egin nahi duten herritarrek hori bai, Mendizorrotza, Gamarra eta Klub Nautiko Aldaietako igerilekuetara gerturatu daitezkere. Baita Bastidara ere igandean izango den ekimenera. Honekin Hego Euskal Herrian esklerosi anizkoitzarekin bizi diren 2500 pertsonen egoera eta gaixotasunaren ikerketa laguntzeko aukera izango dugu. Por suerte es una enfermedad sobre la que se investiga mucho. Hay que confiar en los avances médicos para conocer el origen y poder plantarle cara. A través de campañas como esta, Mojate busti zaitez, queremos ayudar a que la sociedad conozca la enfermedad, que la sufren cerca de 400 alaveses, y por un día se pongan en su lugar. Igerileku hauetan mugatutako guneetan nahi adina metro igeri ginez parte hartzeko aukera egongo da, laguntza eman izanaren diploma eskuratuz. Produktu solidarioak ere egongo dira salgai, Mikel Urmeneta eta Katuki Saguiakiren diseinuekin. Busti zaitez ekimenaren 27. edizioa izango da urtengoa. Aurrekoetan milaka pertsona hartu dute parte, ekimen solidario nagusienetako bat bilakatu delarik. Save the Childrenek udalekuak antolatu ditu bazterketa arriskuan dauden 380 haurrentzat. Iragan larunbatean hasi ziren Sanferminak Iruñean, Iruñako alkate Joseba Basironekin bildu da Hamaika Telebista.
Gutxi gora bera gogoratzen nuen bezala. Osea, hau da nire 5. txupinazoa, eta egia esan da gogoratzen nuen bezala oso unkigarria, oso polita, oso intensoa, eta gero hori ez, balkoitik datozen pertsona boladek ematen du, eraman behar dutela horretik eraikina da, benetan oso alde horretatik impresionante. Dantzariak oso gustoko, asko maite ditut, Aritz Ibanez bera asko maite dut, lagun onak gara, eta nik uste dut merezitako txupinazoa zela. Momentu honetan nik uste dut oso zaila dela ulertzea edo imaginatzea San Fermin batzuk adibidez entzierrorik gabe, adibidez, baina hortara jo behar baldin badugu, benetan eztabaida eta erronka importantea dugu, erabakiak hartu behar ditugu, baina bitartean benetan da jendearen artean, kalean eta gizartean, jendartean egon behar duen eztabaida. Elkarbizitza da emakumeak ordu guztietan, egun guztietan, egunez eta gauez, ibili ahal izatea kaletik, libre, aske eta seguru. Eta alde horretatik hori da guretzat erronka oso handia. Horretan ere, asko da jartzen dugun energia, eta gure alde esan behar dugun edo gehitu dezakedan gauza bakarra da, ongi ateratzen zaizkigula gauzak emakumeen mugimenduekin eta mugimendu feministarekin ados eta elkarrekin lan egiten dugulako. Elkarbizitza bultzatu behar da egunero eta urtean zehar eta momentu guztietan. Badago toki bat kritikarako, badago momentu bat kritika politikarako, eta badago baita ere momentu bat kritika politikorako jaietan. Hoize baietz. Baina beti horrek ezin du mugatu edo ezin du baldintzatu besteon askatasuna. Hau da, egin daiteke kritika hori elkarbizitza hautsi gabe eta begirunez. Hortan gaude eta hori guztia lortzen dugunean, orduan bai Iruñekoak izango dira munduko jairiko berenak. San Ferminek funtzionatzen dute makinaria bat bezala, eta badira automatismo asko. Badakizue, San Ferminak prestatzen hasten direla uztailaren 15-tik aurrera, urte osoan zehar prestatzen dira, eta gainera profesional oso honen eskuetan daude. Gero, bulego honetan gaudenok, jartzen dugu, hori ez, ñabardura bat, azentoa, ez dakitez, norberaren perrezila. Eta egia da, gu sartu ginenean, Gabonak eta gero aurkitu genuela adibidez kontzertu bakar bat ere etzegoela adostua, eta hori oso arraroa da, ezagutzen baldin baduzu mundu hori, artista famatuek haien agendak izten dituzte hilabete askorekin, eta deus etzegoela eta horrek harritu gintuen. Baina, eraberean ere, topatu genuena izan zen, txuri zegoen folio bat, egiteko gure estilora eta gure modura. Gure apostua izan da batez ere bertakoen alde, bertako artisten alde, eta gelditu zaigu oso kartel polita, oso itxurosoa. Nik esango nuke baiet, nik badakit adibidez, Carlos García Danero eta Carmen Alba hauek atea ziren kritikatzera gizartean, ez zela haien gustokoa. Noski, gu ja adin bat badugu, eta orduan tokia utzi behar dugu gaztei. Niri gazte askok esan didate, hori ez, oso gustokoa dutela kartela, momentu honetan arenak, orokorrean, arenak toki askotako arenak betetzen ari direnak, eta gera bertakoak dira, ezin da gehiago eskatu. Eta gero ja beste adin bat dugunok, bilatu beharko ditugu gure tokiak, badago baita ere. San Ferminek zerbait ona baldin badute da, publiko guztientzako gauzak daudela. Oso ezberdina da. Ez, hemen batez ere gehitzen zaiolako elementu bat, ez, ardura. Hemen gertatzen denaren azken erantzulea alkatea da, eta horrek jartzen dio kezka puntu hori, ez? Horein adibidez, San Ferminak, mundu guztia dago seia dela eta oso egun polita, gu pentsatzen gaude, baita ere, asteburua dela, 6 eta 7, larun bat eta igandea, aber nola iristen garen astelenera, gero astelenetik aurrera izango du garaitxo bat, hola etxeko entzat, igual, akaso lasaiago,
Bueno, pues hori ez, bizitzen dugu beste modu batez. Espero dudana da alkateak ere topatzea momentu bat bere gozamenerako kazetariak bezala. Iruñeko mugimendu feministak deituta elkarretaratze bat egin dute igande honetan arratsaldeko 9:30 Gazteluko plazan sexu eraso bat gaitzesteko eta festak hasi direnetik gertatu diren abusuak ere gaitzesteko. Igande goizaldean gertatu da sexu erasoa Ale Zaharrean. Sexu erasoa egin zuen gizonak 31 urte ditu eta atxilotu egin dute. Prozesio eguna izan zen atzokoa, ikusi. Gaur aldiz, herri kirolen eguna dugu, ez da Irune? Gaur uztaiak 8 Sanferminetako 3. eguna da eta egunero hemen Foruen plazan 12 herri kirolak ospatzen dira. Gaurkoan aizkoraren eta sokatiraren txanda da. Sokatiran 3 talde daude, Antsoain, Arases eta Berriozar, eta torneo bat eginen dute Sanfermin guztietan zehar, eta aizkoraren txandan 5 neska daude.
Ehunka pertsona bildu dira gaur goizean, 1978ko San Ferminetako istiluetan poliziak tiroz hil zuen Germán Rodríguezen omenez jarritako plakaren inguruan egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko. Aurten Germán Rodríguez hil zutenetik 56 urte bete dira eta beti bezala uztailaren 8 omenaldia egiten diote hemen erail zuten lekuan, poliziak erail zuen eta oraindik egia eskatzen dute. Aurten Alde Zaharreko Gazte komunikatua irakurri dute eta arratsaldean 8:30 omenaldia eginen diote peinek. Polizia Nazionalak burutuzun egundoko erasoa zezen plazan, eta gero hortikan edo horren ondorioz suertatutako istilutan, manifestazioetan eta erantzun herrikoiaren aurrean jarraitu zuten, eta hemen gauden tokian nahi zuzen ere, zera hortikan polizia batek tiruak bota, eta nahi dut, tiruak botatzen badire zera zedme bezalako arma batekin hiltzeko arma bai da, hiltzekoak dira, eta kasu honetan hori suertatu zen. Germán hil zuten hemen, eta hainbeste zauritu suertatu ziren zezen plazan, eta inguruko batez ere Alde Zaharrean izandako kontuetan. Iruñatik Bilbora, aste honetan izango da BBK Live Festivala hirian. Xabia, lo konta iguzu? Ostegunetik larun batera milaka festazale batuko dira Bilboko Kobetamendin, dagoeneko hasi dituzte prestaketa lanak, izan ere Bilbao BBK Live jaialdiaren 17. edizioa izango da urten, eta horren arira lab sindikatuak horrelako makro jaialdietan eskutatzen diren lan egoera baldintzak eta prekarietatea salatu nahi izan ditu sare sozialetan argitaratutako bideo batean. Urrengo asteburuan egingo da Bilbao BBK Live jaialdia eta horren arira lab sindikatuak bideo argitaratu. Bideoarekin salatu nahi izan dute kultur eta hiri eredu suntsitzaileak sustatzen dutela eta horrekin batera beste hainbat kontu. Espazioen privatizazioa, elitizazioa, turistizazioa, monoeskaintza musikala. Neurri gabeko diru kopuruak eta kontrolik gabeko baliabide publikoak enpresen eta inbertsio funtzen zerbitzura jartzen direla azpimarratu du sindikatuak eta honako hau nabarmendu nahi izan du. Aurtengo eta edizio guztietako kartelaren burua betikoa da, prekarietatea. Izan ere ekitaldi horien atzean 100 pertsona lan baldintza eskasetan eta irregulartasunez betetako kontratuekin eskutatzen dira labek bideoan salatu duenez. Los focos de colores esconden un lado oscuro que ni el ayuntamiento ni las administraciones públicas controlan. Horrelako ekitaldietan kontratua izatea beharrezkoa dela nabarmendu dute eta deia bertan izango diren langileei behargin bezala dituzten eskubideak defendatzeko. Ingurumen gaietan Gasteizko kontzejuek alegazioak aurkeztuko dituzte solariaren proiektuen aurka. Solaria enpresa karabaneraiki nahi dituen Zierbena Solar 1, 2 eta 3 eguzki parkeen eta hauen ebakuazio linearen kontrako 5.500 alegazio aurkeztu ditu Gorbeialdea defendatu plataformak. Herribera Beitean, Zigoitian eta Gasteiz eta Iruña Okan 300 eta 10.000 eguzki panel baino gehiago instalatu nahi ditu solariak. Bertan sortutako energia Zierbenaraino eraman nahi du, 100 kilometro baino gehiagoko goi-tentsioko linea baten bitartez. Gorbeialdea hegoaldetik iparraldera zeharkatuko duen linea horren kontra agertu dira eskualdeko hainbat talde eta alegazioak aurkeztu dituzte. Izan da lan kolaboratiboa, jende asko parte hartu du eta oso pozik gaude lortu dugu mobilizazioarekin. Baita ere, beste alegazio desberdinak aurkeztuko ditugu gaur arratsaldean eta hauek izango dira teknikoak esaten diegu. Hau da,
ikertzen dutena, zer izango zuen inpaktoa gure lurraldea, gure abifaunarengan, gure osasunarengan, eta hainbeste elementuak. Salatzen dutenez, proiektuak Gorbeialdeko herrietako aberastasun naturala mehatxupean jarriko du. Orain sentitzen ari garen mehatxaren erantzun bezala, eta mehatx hori da solariaren proiektua, orain dela 2 hilabete jakin genuen bere inpaktoa zein izango zenik gure herrietan, eta horregaitik elkartu gara. Trantsizio energetiko justua aldarrikatu dute enpresa handien makroproiektu berriztagarriak alboratuz. Trantsizio energetikoaren justuren alde gaudela. Ez gara ezetz esaten dugunok. Nahi dugu baietz esan, baina trantsizio hori izan behar da demokratikoa, parte hartzailea eta benetan ekosoziala. Gorbeialdeko bizilagunak ez dira proiektu hauen kontra agertu diren bakarrak. Gasteizko kontzejoen elkarteak ere alegazioak aurkeztu ditu. Parkeek hainbat kontzejoetako eremu zabalegia okupatzea aurrikusten dutela salatu du elkarteak. Horiekin batera, UAGA sindikatua edo Araba Bizirik bezalako taldeek ere proiektuen kontra jo dute. Landa eremua arriskuan dagoela salatuz. Kultura gaietara salto, bertsogintzari buruzko 2 eguneko gogoetaldi trinkoa izan da Donostian, Miramar Jauregian eta 55 lagunek hartu dute parte. EHU udako ikastaroen baitan antolatutako ikastaroen artean bertsolaritza aritu dira. Nondik eta zeriari gatzaizkio bertxotan izenpean Euskal Herriko Bertsozale elkarteak sustatuta. Bat-batekotasuna, sorkuntza, zilegitasuna, diskurtsoa, bertsogintzaren hainbat ertz astindu dituzte. Ikasle eta irakasleak baturik 50 laguneko taldea elkartu da. Saioa Alkaiza Guaiarrek bere hitzartzean bertsolariek gaien inguruan kantatzeko duten zilegitasunaz edota egokitasunaz aritu da, eta markoak sortzaren garrantzia azpimarratu du. Izan ere zenbait gaik gizarte sektore hegemoniko batzuten sortzen duten polemikak hain zuzen ere marko propioen faltarekin du zerikusia Alkaizaren hitzetan. Horrela markoak sortu eta kantatzen zaionari baino gehiago kantatzeko erari edo arrazoiari eman dio garrantzia. Maider Arregi Markuletaren hitzaldiarekin jarraituz Alkaizaren bidetik gai bati buruz kantatzeko zilegitasunaz aritu da. Hain zuzen bertsolaritzako holtzetan ez dauden kolektiboi buruzko eta haiei buruz kantatzen denaren inguruko hausnarketa plazaratu du. Botere harremanen gaiari heldu dio ostean onintzaen beita Maguregik. Bertsolariak plazaz plaza egiten duen bidean etengabe hainbat osagaik elkar eragiten dutela adierazi du. Bertsolariak, bertsokideek, publikoak, gorputzez eta egoteko moduaz ere aritu da, eta bakoitza abiatzen den lekuak bidean zenbateko eragina duen esan du. Jarraian Oiana Arana Kardenalek hartu du hitza. Hitzaldiaren izenburuak berak bertsolaritza ideologikoki lerraturik aldagoen galdera sortu ziola adierazi du. Ea euren artean ideologia edo diskurtso hitzak erabiltzean baote dakiten zeri buruz ari diren, era nasgarrian edo difusio ulertzen dituztela. Ideologiari buruz aritzen gai jartzaileei buruz ere hitz egin behar dela esan du. Txapelketetan ahalik eta diskretuen egoteko eskatzen zaiela, leku askotan agertu ere ez direla egiten, eta hain justu txapelketetako talde feminizatuena dela esan du. Emakume gehiago daude gizonak baino eta ia ez direla ikusten. Udako ikastaroz gabiltzala, AEKako barnetegiez mintzatu zigun pasaden astean Ander Ezeiza irakasleak ikusi elkarrizketa. Udan euskara ikasteko eta hobetzeko modurik politenak dira udako barnetegiak, hizkuntza ohiturak aldatzeko giltzarri dira, baita ikasketa prozesuan sakontzeko ere. Udaro bezala AEKak euskara ikasteko barnetegien eskaintza zabala du eta izen ematea zabalik dago. Arantzako barnetegira egingo dugu salto, bertan baitugu Ander Ezeoza Arana AEKako irakaslea. Kaixo, Ander? Kaixo, txaldeon. Bai, arratsaldeon, gau eskolen sorreratik ia menderdi igaro ostean euskara ikasi eta euskaraz bizitzeko asmoak bizirik dirau. Horren erakusle dira barnetegiak, hilaren hasieran ekin diozue aurtengo eskaintzari Arantzan Nafarroan, zer moduzko hasiera izan duzue? Zoragarria, egia esan da Arantzako herriak beti hartzen gaitu ikaragarri ondo eta fenomeno. Taldea gainera ederra izan dugu aurten eta oso ondo. Bai. Kamaratzean, esan diguzu, 3. urtea duzula aurten irakasle bezala, nola bizi duzu barnetegia?
Niretzat ez da lana, ni irakasle nator, niretzat ez da lana, gozamena da. Hemen arantzan, euskal giroan, euskal kulturan murgiltzeko aukera daukagu, eta herria zein bertako jendea, zein etortzen zaizkigun ikasleak eta hemen ibiltzen garen irakasleak, nik izan dituen esperientziak zoragarriak izan dira. Behin, orain dela 2 urte etorri nintzen barnetegietara, estreinakoz, eta maite mindu nintzen esperientziarekin, eta berriro ere errepikatu nuen iaz, eta horten ere errepikatu dut. Errepikatzeko esperientzia, ikasle bezala, euskalduntzea prozesu bat dela esan genezake, eta prozesu hori garatzeko bide ezberdinak har daitezke, horietako bat, eta ohikoena euskaltegira joan, eta klasean bertan euskara ikastea da. Aldiz, udako barnetegi hauetan bestelako esperientzia bizi dute ikasleek, ezta? Bai. Klaseetan azken finean oso hezkuntza formala jasotzen dugu, ezta? Baina hemen erabateko murgiltzea dago eta espazio ludikoetan zein akademikoetan euskarazko mundua eta ingurua eta testu ingurua daukate ikasleek, eta nik uste dut edozein hizkuntza ikasteko modurik eraginkorrena hauxe dela. Etengabeko eta 24 orduko murgiltze bat, hizkuntzan eta kulturan, eta hizkuntza ez bakarrik antzeman ikasketa prozesu bezala, baizik eta modu ludikoan eta gozatzeko esparru eta gozatzeko erraminta ere izan daitekela ikasi eta konprenitu. Euskaran murgiltze horretan, nolako dagun bat arantzako barnetegian ikasle batentzat? Barkatu, errepikatu duzu? Euskara ikasterako orduan, nolakoa da egun bat arantzako barnetegian? Bitu, klase arruntak ere izaten ditugu. Baina, nahiko intensua izaten da eguna, 9etan nolako jolas bat, esnatze jolas bat egiten dugu, apur bat, garuna aktibatu dezagun eta apurat odola mugitu dezagun, eta gerora egiten ditugu klaseak. Ez da hemen dana jiji jaja. Parranda eta ondo pasatzea badugu, baina klase teorikoa ere izaten dugu. Izan ere, hasieran diagnostikoa eta bukaeran ebaluazioa egiten dugu. Hau da, abeko azterketetara aurkeztu nahi duen ikasle batentzat ere baliagarria da. Baina klase teorikoetatik harago euskaraz jolasteko aukere ere izaten dugu. Hemen bazkaldu egiten dugu elkarrekin, dena egiten dugu elkarrekin, klasera joan elkarrekin, eta arratsaldetan 6 arte klaseak izaten ditugu, eta 6etatik aurrera tailer bat egiten dugu, egunetik egunera ezberdina izaten dela, dena delakoa egin izan dugu hemen, ezta? Txangoak hemen ingurutatik, txalaparta tailerrak, dantza tailerrak, bertso tailerrak, denetariko ekintzak egia zen. Eta gero, arratsaldean tarte librea ere egoten da, eta afaria eta laster lotara. Eta gero, astean behin eguneko txango bat egiten dugu. Dela beste herriren batera, dela irratiren batera, dela hemengo ingurutako mendi garairen batera, eta giro euskaldun giroan eta giro derrean gozatzen dugu elkarrekin, eta noski euskaraz. Euskara baina maila desberdinak izango dituzte ikasleek, hori klaseetan banatuko zarete beraz, ezta? Hau da, ikasleak mailaren arabera banatuko direla klasetan. Bai, mailaren arabera banatzen ditugu, baina hori ere nik uste dut politena izan daitekela, ez? Hala eta guztiz ere momentu ludikoetan elkarrekin egoten gara denok, eta normalean ikasleek elkarri laguntzen diote, eta hori oso polita da. Gehien dakitenek irakasten diete gutxien dakiten hoiei, eta euren esfortzua ere aintzakotzat hartzen dugu, gutxien dakiten esfortzu hori. Eta askotan ere, gutxien dakitenengandik ere asko daukagu ikasteko, eta orduan ikasketa prozesu integrala izaten dugu, elkarrengandik ikasten dugulako.
Euskaldun berrietan pentsatzean Josean Sagastizabalen Kutsidazu bidea Isabel Eleberriko Juan Martin protagonista etorri hoi zaigu burura. Euskaldun berri lotxatearen estereotipo zuzena, zalantzarik gabe, estereotipo lotxaren kontuan nahiko zabaldua da Euskaldun berrietan. Bada Euskaldun berri hauei esan nahiko zenieken zerbait? Bai, animatzeko. Hemen lotxarentzako tarterik ez dagoela, baina hori ez du zertan beldurgarria izan, baizik eta polita. Hemengo giroa eta hemengo jendea zoragarria da, ikasle lotxati horiek ikasiko dute euskara ez dela lanpostu publiko batera sartzeko traba bat, baizik eta mundu berri baterako atea ere izan daitekela, eta jende zoragarria ezagutuko dutela hemen, zeinetan modu atsegin batean eta modu divertigarri batean euskara ikasiko duten, eta dakiten euskara pur hori praktikan jartzeko aukera izango duten, inolako juzku gabe eta inolako gaizki begiratu gabe, baizik eta gainontzekoen eta nire ustez hori da gauzarik ederkarren artean gure barruetan, gure burruka horretan eta burruka horretan aurrera egitea modu kolektiboa. Hasieran esan bezala, izen ematea zabalik duzue, gainera Arantza ez da udaleku bakarra ez da, eta data desberdinak ere badaude. Oraindik, hau da, garaiz gaude, edo garaiz daude, nahi lukeenak izen emateko. Bai, hainbat hainbat barnetegi ditugu, Arantzan ez ezik, foruan eta adunan ere, bai dugu barnetegiak, eta txandak izaten dira 15 aldietakoak. Uztailean, zein abuztuan, zein irailean apuntatzeko aukera izango du edonork, eta beraz, nire gomendioa eta nire aholkoa apuntatzea eta gozatzea, euskaraz gozatzea eta euskal munduan murgiltzeko aukera paregabe hau ez galtzea. Bada, esperientzia polita honen inguruko berri gehiagoren zain izango gara, euskalduntze prozesu eta uda ona opa dizuet, mila esker, Ander. Mi esker zuei, mila esker benetan. San Telmo Museora goaz, ezagutu ezagun bertan dagoen erakusketa. 50 eta 60 hamarkadetako Txillidaren eta garai bereko beste zenbait artisten aurrekin osatutako erakusketa aurkeztu berri du San Telmo Museoak, elkarrizketa bat Txillida eta arteak. Aurten da 100. urteurrena ez, Txillida jaio zala. San Telmoken naizun zerbaitein Txillidakin ez, Txillidan lanai buruz. Eta kuestioa da bindala 2 urte jain gendula erakusketa bat Txillida ote izana. Eta orduan ez gendu nahi, hori Txillida bea izetie protagonista osoa bezala ez. Eta orduan buelta esente eman ondoren, eta kontaktatu genduen Maria Bolañosekin izan dela komisaria. Eta Maria nahizun pixkat ikusi, erakutsi Txillida bat, baina Txillida horrekin batea beste inguru guztia ez, pixkat formalki eta konzeptualki zegertatzen nahi izan garai hartan, alde batetik Europa, gerra ondorengo Europa, behaztean hilanien, eta baita internazionalkire ez. Eta hori, beste disiplinatan bai ez, hori diseinuan, musikerio referentziak, argazki gintzan, dantzan, da hori dana. Eta gero, beste ze artista hirien baita lanien, batzu behakin daukabena loture zuzena, baina beste batzuk oso kuriosu dana, haidie pixka bere garapena ematen eta beha daukan kezka berrina dauzkabenak, baina elkar ezagutu gabe. Orduan, izan da pixkat, bai dela Txillida abiapuntu, baina da mantxa hundi bezala, maila internazional batin, 1950 beha bilakatzen nien eskultore eta 70 arte, gertatzen nahi dan ez, arte danetan. Zazpi espazioetan dago banatuta erakusketan, hasieran igual baliteke azaltzea Bigarren Gerra mundu horren bukaerako txikizioan ondoren ez, Burniaren erabilpena eta hola. Eta gero, naiz zazpi ambito izen, bata besteakin badauka lotura ez, dago beste ambito badala, igual ekialdeo, teori oriental danati dauketen lotura hori,
artea pixka aztenik eskultura pixka mogituagoa izaten, garai hortan bertan ez desberdina izan, beltza nola kolore bezala existitzen hasten da, baina baita dago zine beltz bat, ez? Eta orduan, ez da ez kronologikoa, eta hola, ez? Eta behar esaten bezala da, konbertsazio bat, txilidana, baina izen laikela, obra bat daola, bueno, esan dugun, ambito baten, baina laikela beste baten, ez? Danakin daukate, zer ikusia, lotura konzeptual da formal bat. Bueno, museoko lan bezala hola esango duke, 32 prestatzaile izan dira. 32 prestatzaile, baino esan daiun obra artistikunak, ez? Ze gero badauko baita argazkiak, karretxeu, argazkia daudela. PVC-an egin da, ze argazki original bezala ez dikeu tratau. Horre pixket kontestualizatze baita txidian lana. Eta gero argazkikin batea dauka presentzia oso fuerte baita ikusentzunezkoako pelikula batzuk oso ezagun dira. Orduan, gutxi gara bera, kontaktu neonga 60 mailegu o 60 instituziok inoentarako. Ikusgai dauden obra diela 80 inguru, osea, eskulturak eta pinturak eta esan dezagun partiturak eta libruak, eta gero ikusentzunezko eta argazkia dira beste 30 bat. Mailegatzailea, lehenengo aldiz lan hain deu, adibidez, Gulbekianetik etorri die 5 obra, Pompidun obra bat etorri da, eta gero mantxaik handine da Txilalekutiken, 18 utzi dizkigute, 18 amasegina obra horrak, beste 2 liburu dira, eta gero, gure bildumane, erakusketa hau dela eta erosi ditu, hainbat obra Existiagana, Lola Brosar, Arias, osea, egin deu. Gero badaude Magba, Reina Sofia, osea, instituzio oso potolak, eta obra oso potolak. Autore potola daude oso, Picasso, Moore, pinturan izelaik tapies bat, daukazu Dugufret bat, materia galata, pixkat geroxeago kristonin zientzia eragina daukena boiz bat, ez dakit oso batematutziko ez daude pixka danak ez. Azten danetik erakusketa bukaera daño, baina di hori klasiko batzuk ez, ez dakit Motherwell-bea, Gego, ontxe Gego, nik oindala gutxi deskubriuten bada, baina berez Alemaniarra gero Brasilen bizi izan zena, eta guen jenen ontxe ukidu retrospektiba bat, artezinatik ukinaz izana, Barbara Herzog bat, batizpat eskultura aldeti dauden potolena bai. Ze berri dugu kiroletan, Jon Hernandez? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez, txirrendularitzarekin hasi behar du. Alex Aranburu laugarrena izan zen lurbideko etapa ikusgarrian Tour de Frantzian. Gipuzkoarra ezin izan zuen Anthony Turgisek eta Pitcock gainditu azken esprintean. Hala ere, zoragarria izan zen 9. etapa Tourrean. Tadej Pogačarrek hainbat aldiz jo zuen erasora lurbidean, baina Jonas Vingegaardek ondo erantzun zion taldekideen laguntzarekin. Renko Ebenepulek ere saiatu egin zuen, baina azkenean diferentziak ez ziren egon sailkapen generalean. Pogačarrek lidertzan jarraitzen du, Ebenepolek 2. da 35 segundora, eta Vingegaard 3. minutu bat eta 15 segundora. Euskal lehen txirrindularia Mikel Landa da, Murgiakoa 8. sailkapen orokorrean 3 minutu eta 35 segundora. Gaur atxeden eguna izango da Frantziako Tourrean, eta asteartetik aurrera Pirineoetako etapak datoz, igotzaileak protagonismo hartuta. Gainera, emakumezko txirrindularitzan Elisa Longo Borghinik irabazidu 2024ko Italiako Giroko lehenengo etapa, Brestian hasi eta amaitutako 15,7 kilometroko erlojupekoa. Longok 20 minutu eta 37 segundo bera izan zituen ibilbidea betetzeko. Grace Brown izan zen 2. segundo bakarrera, eta Brody Champan 3. 11 segundora. Usoa Ostolazak irabazlearekiko minutu bat eta 44 segundora amaitu zen. Ane Santestebanek aldiz 2 minutu eta 19 segundora. Ondorioz, Elisa Longo Borghini da sailkapen nagusiko liderra. Brown 2. segundo batera eta Champan 3. 11.
Beste alde batetik, Arraunean, beste asteburu biribil bat izan da Urdaibairentzat. Bou Bizkaiak Petronor bandera irabazi zuen Zierbeneko uretan, ligako laugarren jardunaldian bere laugarren garaipena erdietsita. Urdaibai, jaun eta jabe izaten ari da urtengo Eusko Label Ligan. Bermeotarrek beste garaipen bat lortu zuten laugarrena, Zierbeneko uretan jokatu den laugarren jardunaldian, eta Petronor banderak Bermeoko bidea hartu zuen. Hondarribia izan zen bigarrena eta Orio hirugarrena. Urdaibai geldi ezin dabil ligan orain arteko estropada guztiak irabazteaz gain, Bizkaiko, Euskadiko eta Espainiako txapelketak ere irabazi baititu horretik. Gorkaran berrik zuzentzen duen ontzia, estropadaren buruan jarri zen lehen paladatik, eta denbora honenak egin zituen 3 ziabogetan. Horrela, Bou Bizkaiak lortu zuen garaipena 19 minutu eta 41 segunduko denbora eginda. Hondarribia izan zen bigarrena 7 segundora, Zierbena hirugarrena 10 eta Orio laugarrena 15. Orezko txandako lau traineruak Donostiarrak bigarren txandan egindako denbora hobetu zuten. Euskotren Ligan berriz Arraun Lagunakek ez zuen hutsik egin eta Edinor bandera eskuratu zuen Zierbenean ere. Arraun Lagunak jaun eta jabe da Euskotren Ligan, 4 jardunaldi jokatu dira eta 4 garaipen lortu ditu. Larun batean Donostiako badian gailendu zen eta igandean Zierbenan irabazi zuen Andrea Astudillo patroiaren etxean. Bigarren posturako berriz borroka handia izan zen. Donostiarra izan zen lehen luzea Arraun Lagunaken atzetik, baina Oriok eta Tolosaldeak ere ziaboa ona egin zuten, eta 3 elkarren gainean izan ziren. Gauzak horrela, Arraun Lagunakek segitzen du Euskotren Ligako sailkapen nagusiaren gorenean, 32 punturekin eta tiran dago jaitsiera postuan 5 punturekin. Eta azkenik gaurkoz futbola. Atletik eta Alavés gaur bueltako omen dira entrenamenduetara 2024-25 denboraldiari hasiera emateko. Valverderen eta Luis García Plazaren mutilak froga fisikoak gainditu behar dituzte sasoi aurreko lanarekin hasi aurretik. Zurigorriak gainera Alex Berenguer kontratu luzapena ospatu dezakete. Baraina indarra 2027ko ekainara arte berritu du Atletikekin, Bilboko klubak iragarri zuenez. Berengarrek eta talde Zurigorrian lotzen zituen kontratua ekainaren 30ean amaitu zen, baina aurrelari nafarrak eta Bizkaiko klubak 3 denboraldiz luzatzea sinatu dute, 2026-27 denboraldiaren amaierara arte. 39 urte ditu Berengarrek eta Osasunaren arrobia hasi zen, Atletikekin 2021ko Superkopa eta 2024ko Errege Kopa ditu irabaziak. Bestalde, Osasunak asteazkenean hasiko da bere aurreko sasoiarekin eta Vicente Moreno epe berriari hasiera emango dio, Jago Barrasate 5 urte elsadarren eman eta gero. Errealak berriz, ostegunean entrenamenduetara bueltatuko da, baina Imanol Alguazilek jokalari gazte mutxo bat jadanik Zubietan ditu lan egiten pasaden astetik. Aurtengo ligak abuztuan hasiko da, 15ean hain zuzen ere, Atletik eta Getafe partiduarekin San Mamesen. Kirolen inguruko berriekin jarraituz, asteburuan ospatuko den 1.000 ultra trailaren antolatzaiekin bildu da udan Erdeolankidea. Uztailaren 12tik 14 egingo da 1.000 ultratrail lasterketa Beasainen hasi eta amaituta. Batzuek helburutzat izango dute garaipena, beste batzuek aldiz helmugara heltza. Mikel Valdivieso lasterketako zuzendariarekin izan gara. Ni lasterketa hauetako partaia esaten nintzen, Mont Blancen parte hartzen nuen, 2 aldiz parte hartu nuen, hirugarrengo parte hartu barren belauneko lesio bat eukin nuen. Eta horren ondorioz, denbora pilo bat geldirik egon barra izan nuen eta buri bueltaka, ez? Hartan harrori genuken barraino sartuta, olako lasterketen harrori. Eta komentatzen nuen, ez? Zergatik ez Euskal Herrian, ez? Mont Blanc, Ultratrail Mont Blanc bezalako lasterketa bat Euskal Herrian ingrediente guztiak genituen. Afizio bat daukagu, mendia daukagu, dana daukagu, ez? Valdivieso jenderekin biltzen hasi zen. Lehenengo edizioa abiatzeko 3 urte behar izan zituzten, hala hasi ziren eta orain arte. Aurten 13. edizioa dute, baina horretarako voluntarioak ezinbesteko dituzte. Aurten ere, 1.800 bat voluntari inguru ditugu, ez, proiektu horren atzetik.
gure altxor nagusia da, ni beti esan dut, beraie gabe ez gira inor, beraien lana gabe hau izinezko izango litzateke, eta bueno, urtetik urtera, maila hori mantenduz eta oso gustora. Parte hartzaileen kopuruari dagokionez zifra altuetan mantentzen dira. Aurten guztira 16 herrialde ezberdinetako 1313 korrikalarik eman dute izena. Jebian, ni uste dut badago dela hor izen asko, gerra asko emango dutena eta oso politia gongo da lasterketa, ez? Eske daude Euskal Herriko gehien bat asko oso onak bai, eta gero atzerritikan ere baditugu biru fitxaken uste dut lan emango dutela, ez, bertakoi, Ni beti esan den lasterketa birazteko bertako izan behar dezu, baina, egia da kanpotarrak ere maila ematen dutela, eta oso ondo. Eta maratoian ere, izenik ez dut esango, baina badaude hor 6-8-10, korrika asko ingo dutenak. 426 partaide 1000 ultratrail proban hariko dira. 527 lagun Goierriko bi handiak trail proban, eta 350 Marimurumendi maratoian. Ni beti esan dut, olako lasterketa batera irtera iristea ja da sari bat. Horrekin kontentu handaikin mundu guztia, ikusita exigentzi maila daukaten entrenamenduak, zenbat ordu, danean, bai fisikoa, bai etxean, konziliazioak, zenbat arazo, zenbat gauza, ja irteran egotea da sari bat. Eta gero ja behin hor daudela, bakoitzek bere lasterketa egin dezala, disfrutatu dezala aldik eta gehien, eta helmuga da, ez? Helmuga da hori beraiek duten zea hori, ez? Eta egia esan, olako lasterketetan erretiratuta altu izaten da, eta karrera oso exigentea da. Baina, ni uste urtetik urtera hori ere mejoratzen ari dela, eta jendea ilusio hori bardu, ez? Helmuga eratzen horren ilusio hori, ez? Ultratrailekoek 171 kilometro izango dituzte aurretik, Goierriko bi handiakekoek 190 kilometro, eta Marimurumendi maratoia egitera doazenek 52. Horren beste kilometrok emango dute anekdotaren baterako, ez da Baldibieso? Anekdota urtero 50.000 egoten dira, baina, ezkontza eskaeratatik, helmugaratzekotan, guretzako gizton jalea dala, uste dute, jarri musika eta guretzako da gizton foioia, ez? Anekdota asko daude, normalean parre egitekoak eta politiak, baina bestelakoak ere izaten dira eta horiekin kontu zibili hor, bai? Efemeridei dagokionez atzokoan duela 39 urte Piti eta Sarri euskal presoak Martuteneko espetxetik ihes egitea lortu zuten. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Jugoslavurik sarri dio herriak zapallazos paturik. Iruñeko etxerroa, desentxerroa, hemen zapigorria, zerua du estaltzen. Ez dakizten pasatzen den azken handi hontan, jende hasi dela dantzatzen zarretan. Zerbait ikusteko adumi falta direlako zure kuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 eskatu. Sarri, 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 bibatu. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian bihar arte.